Jendetza dagoeneko kalean goizeko 7:00 jo berri direnean, ikustu duzue giroa, 19 gradu ditugu gaur Irunen, eguraldi goxoa, oraingoz, sapa pixkatxo bat ere bai, baina merezi du gaur hona etortzea alarde honetara, gaur samartzial egun honetara. 10 minutu barru hasiko da alarde tradizionala, badakizuenez, gero ondoren bigarren alarde bat egoten da, alarde publikoa, baina lehenik alarde tradizionalarekin joko dugu eta gu hemen gertatzen den hori guztia emango dizuegu eta eskiniko dizuegu. Nola ez Euskal Telebistan eta horretarako baita ere, baditugu gure lankideak barreiatuta Irunen barna, eta horietako bat agurtu behar dugu, Eleder Iglesias, egunon! Egunon Patxi, hementxe ondo aipatu duzun bezala Irunen gaude zuntzenean eta alarde tradizionalari hasiera emateko. Momentu honetan aldapa batean gaude, aldapa bete-beterik daukagu mesedez ikustea bakarrik da aldeetan dugun pertsona kopuru izugarria, hiritar guztiak eta inguruko hainbeste pertsona hurbildu dira eta pozaren pozez eta ilusio pila batekin daude. 15 konpainiak ere ikusi ditugu jeisten banan-banan eta oraintxe bertan aldaparen bean ikusten baldin baduzu alako larruzko mantal batzuekin ere ikusten ditugu, atxeroak haiek izango dira oraintxe arrankada honen hasiera emango dutenak eta jarraian musika banda eta konpainia, 15 konpainia honek ere ikusiko ditugu. Goiz izugarria dugu, oraintxe 10 minutu barru gutxikora bera hasiko dena, beraz dena prest dago, giro izugarria daukagu, jendea pozik dago, irrifarretxu eta irundarren egun berezia dugu inolako zalantzarik gabe, beraz minutu batzuetan 10 minutu gutxikora bera hora zingo da gure arrankada izugarri hori eta hemen txere ikusiko eta jarraipenak ingo dugu zuekin batera. Horixe da, agurtu dugu, Eleder Iglesias ere kalean dugulako, hemen, kalean gertatzen den hori guztia kontatzeko, eta ikuste duzu, samartzial aldapa hori, samartzial kale hori, jendez beteta, goizeko lauretan ere izan dira, jendeak kalera jo dutenak, toki hartzeko, toki ona hartzeko, bista onak izateko, kalearen hortxe, gain-gainean egoteko, alarde tradizional hau ikusteko eta agurtu behar dugu. Gure beste lankide Naroa Zubiria ere bai, Irunen baitugu, bera ere, Naroa, egunon! Egunon, Patxi, egunon guztioi, hemen kalea dago, jendez gainezka, aizemaia ere daramate eskutan, naiz eta goizeko 7:30 izan, eta ikusten duzuenez, atxeroak daude hor bukaeran, lehenengo hilaran, seriotasunez eta haien atzetik soinu bandak, danborra da eta konpainiak zain, urduritasuna da nagusi une honetan eta minutu gutxi barru hasiera emango diogu. Izan ere atxeroek irekitzen dute alarde tradizional hau, baita ere publikoa ondoren, baina goazen lehendabiziko honekin, alarde tradizionalarekin, atxeroek alardeko esango dugu elementurik berezienetako bat direla atxeroak, esango dugu ikusgarrienetako bat ere bai, kabo batek eta 55 atxeroek osatzen dute, 5 pertsonako 11 hilara, desfilearen buruan kokatzen dira, alardeko gainerako konpainien aurretik, haien egitekoa, tradizioz bidea irekitzea izan da, eta horregatik desfilatzen dute lehenago. Atxeroen jatorria, aintzinako milizietan dago, garai batean soldaduek bidea libre izan zezaten, aizkorak zeramatzaten gizonek, zuhaitzak, sasiak, edo bidean aurkitzen zituzten oztopoak kentzen laguntzeko, horregatik gaur egun ere atxeroek sorbaldan aizkorak eramaten dituzte, iraganeko zeregin hori gogoratzeko. Eta ondoren, atxeroen ondoren, hasiko da gure alardea, aurtengo alardea, 2026ko alardea, aipatu beharra da, aipatuko ditugu, gainera nortzu diren gure protagonistak, Javier García Nieto, da general berria, osatuta dauka gainera estatu nagusia, eta honako hauek izango dira bere kideak. Javier Urroz Santesteban izango da infanteriako komandantea. Kimetz Esnaola Agirrebarrena aginduen kornetina. Iñaki Salaberria Jimenez, estatu nagusiko laguntzailea. Imanol Zeliu eta Hidalgo infanteriako laguntzailea.
eta Javier San Matias Bezerro zalduneriako laguntzailea eta gainera artilleriako laguntzaile berria. Gaur edo aurten lehen aldiz Eneko Kalbo Etxarte izango da. Horiek esan da, konpainien egitura, kapitaina, tenientea, sargentua eta kantinera. Esan dugu, 15 konpainia daudela Irunen, eta konpaini horiek ezagutu aurretik, protagonista bat ezagutu behar dugu, Naroa Zubiriaren eskutik. Naroa, aurrera! Kaixo Patxi, hemen nago Nerea eta italiar batekin. Kaixo, egunon zer? Egunon oso ondo. Ze ordutatik egon zarete hemen itxaroten alardea eta arrankada ikusteko? Konta iguzu. Gaur etorri gera 4 ikusi dugu alborada eta grego gera toki hartzera onera. Eta Filip, zure laguna Italiatik etorri da, bere lehenengo aldia da hemen? Ez, joan den urtean etorri zen ja lehenengo aldiz, eta urtean bere errepikatuko du bigarren urtea. Eta gustatu zitzaion esperientzia? Bai, nik uste baiet, ez? Hemen ja dago atope, jantzi dugu arropa, esan dugu dena prest, ikusi baita ere Diana, eta egun guztia gora bera, pues primeran. Orduan, ez daiteke ja irundar bat daukagulamen Bai, adoptatzen dugu. Ez dakit, esango diguz hola kamarara, gora Irun eta gora San Martial edo olako zerbait. Gora Irun! Gora San Martial! Eskerrik asko. Eta hemen ikusiko dute hemen arrankada minutu gutxitan hasiko dena eta denok esperoan gaude. Esperoan gaude bai, eta ikustu duzue, jendea pozik dagoela, algara betean ikusi dugu, ezagutu dugu gure lagun italiarra ere bai, eta hortxe, denak lerratuta, denak prest daude, San Martzial kaletik gora, San Juan plazara joateko, eta lerratzeko konpainia guztiak, esan dugu, atxeroek irekitzen dutela alardea, baina Damborradaren papera ere aipatu behar dugu. 1919 urtean sortu zen, modu independientean, lehen aldiz desfilatu zuenean, lehen kantinera Gumersinda Etxarte Pikabea Anderea izan zen, Damborradak errepertorio musikal zabala du, San Martzial ereserkia, arrankada eta elizaren igoera, Damborradak bere dianaz gainera San Juan plazan jotzen dute, musika bandak bere diana amaitu ondoren, bandera alardea sartzen denean arrankada eta txeiroa jotzen dute, joloa Junkaleko elizara jeisten direnean eta ondoren San Martzialeko ereserkia. Horrela aipatuta, ikusten duzuenez, musikarekin eta tradizioarekin lotuta dago ertxiki alardea, eta momentu batetik bestera hasiko da alarde tradizionala. Dagoeneko sumatzen dugu gainera kalean isiltasun momentu bat, orain arte zarata zegoen, goizeko 4:00 izan dugulako hemen giroa, izan dugu goizeko 4:00 alborada, goizeko 6:00 izan dugu San Juan plazan diana eta sekulako jendetza bildu duena gainera, eta orain, 8:00 gutxiagotan hasiko da alarde tradizionala, esan dugu atxeroek irekiko dutela, hortxe ikusten ditugu denak beren mantalekin, txapel gorriak jantzita, hor daude prest, lerratuta, San Martzial kaletik gora, San Juan plazara igotzeko. 2026ko alardea hasiko da honen bestez, eta entzungo dugu isiltasuna entzun egingo dugu, une batez. Une berezia izaten dago, arrankadakoa, abiatzekoa, eta une batetik bestera hasiko da. Jendea isilik, solemnidade handiz jarraitzen, goizeko une hunkigarrienetakoa da hau, Irungo alardean. Minutu bat besterik ez da geratzen, alardea hasteko, eta dena kontzentratuta, aurtengoari ekiteko 15 konpainia, Behobia, Bentak, Meaka, Bidasoa, San Miguel, Olaberria, Ama Xantalen, Anaka, Buenos Amigos, Urantzu, Santiago Lapize, Real Unión Azken Portu eta Belaskoenea. Aizkorak eta palak eskutan eta abiatu da.
aurtengo 2026ko alarde tradizionala. Entzun ditzagun. Hortxe abiatu dira. San Martzial aldapangora doaz, San Juan Plaza aldera. Javier García Nieto generala agintari gorena buruan dela. Eta kaleko giro hori jaso behar dugu. Eleder Iglesias, zer giro daukagu? Hementxe igotzen ari gara aldapa, oraintxe bertan isilik geratu dena, eta orain berriz ere txalotzen hasi dela mundu guztia. Ikusi mesedez, hemen gure atzealdean hor ikusiko duzuelako atxeroak badaudela bide hori zabaltzen. Orain bai hasi garela, ibilbide honekin hasi garela, desfile honekin, eta orain bai aldapan gora izango ditugula 15 konpainia horiek. Ikusi mesedez, aldeetan zerolako txaloak dauden, zerolako emozioa eta baitare Iruntarren aurpegi ere erabatetik bestera aldatu egin dela. Atxeroek dira konpainia esan dezakegu kantinera ez duten, bakarrak, ze 15 konpainiek badute, eta hau da ez bakarra, baitare janzkiran oraintxe bertan pasako direnak ikusiko ditugu, badutela txapela hori ez da gorria dena, baina hor ere ikusten dugula, larruzko mantala ere eramaten dutela, haien zapatak ere ezberdina dira, eta ez bakarrik hori, baizik eta kapitainak eramaten du zerra, baina justu atzekaldean dauden beste atxeroek eramaten dituzte beste erramienta batzuk, gainera plastikozkoak dira, hori ere importantea da azpimarratzea, plastikoa dela istripuak saiesteko. Oraintxe bertan baita ere ikusten ari gara, hementxe datorrela kantinera beste kapitainarekin, kasu honetan hementxe txiribitoak eta ostean ere ikusiko ditugun danborrak ere badatoz, beraz ikusten ari zareten bezala, hasiera hauxe da, musika banda hementxe bai dugu, eta gutxi barru ere lehenengo konpainiak ere ikusten hasiko gara. Beraz, hori da momentu honetan hementxe ikusten dugula, eta honekin utziko zaituzte, ze aurrerago ere gehiago ikusteko aukera izango dugu. Ikusi, hementxe badago banda, instrumentuak gora ere aldapak gora, eta hortxe, esan dugu. Musika horrekin ere geroago ere entzungo duguna. Alaxe da, Eleder Iglesias hortxe du, bertatik bertara jarraitzen ari da alardearen hasiera hau, alarde tradizionala, atxeroen eskuadrak irektu bidea, kaboa Iñaki Iturralde, ordezko kaboa Álvaro Begiristain, eta ondoren tanborra da sartu berri da plazara, kantinera Regina Fernández Manterola ikusi dugularik, pifano eta danborrez osatutako banda da, tanbor nagusi batek iratzen duena, alardean kokapen berezia du, atxeroen atzetik, esan dugun bezala desfiliaren buruan, eta horrek erraz ezagutzeko moduan egiten du, horrez gain, ez da armaz osatutako unitatea, musika banda bezala, musika tresnak dituzte nola ez eskutan. Tanborradak nolabaiteko bere aizpa ere badu, musika banda, biek elkar osatzen dute, eta bestearen laguntzarik gabe, ez lukete zentzurik elkarrekin doaz beti bezala. Izan ere, tanborra da musika bandatik sortu zen, baina behin betiko banandu eta modu independientean desfilatzen hasi ziren. San Juan plazan bandera jasotzen dutenean himnoa joko du musika bandak, alardeko musika bandak 180 kide inguru ditu, San Martzial egunean Irungo kaleak musikaz eta giroz betetzen dituzte, alardeko une berezienetan doinu ezagunak eta aski maiteak interpretatzen dituzte. Zuzendaria Juan Luna dugu, laguntzaileak Juan Mari Ruiz eta Aitor Salas, eta kantinera
Irati Blanco Lizeaga. Eta Naroaren gana ere jo behar dugu, sartu irtena egiteko. Naroa, Zubiria, aurrera. Bai, orain hasiko dira igotzen konpainia guztiak kale honetatik eta plazara helduko dira banan-banan. Eta konpainia bakoitzak badauka figura importante eta oso berezi bat. Eta hori kantinera da. Kantinera urtero desberdina da eta konpainian bertan hautatzen dute. Hori bai, berezitasun batzuk ditu eta Irunen jaio behar da. Azkeneko 15 urteetan Irunen erroldatuta egon behar da. Eta, bueno, hemen ikusiko dugu nola agertzen den herritar guztiak agurtzen irribarre batekin, giroa alaituz. Eta begira nola heltzen diren konpainia guztiak, txilibituak jotzen dituzten bitartean, seriotasunez, txanoarekin, gorbatarekin, eta poliki-poliki horrela joaten dira heltzen konpainia guztiak plazara. Eta hementxe, aipatu dugu, danborra da aipatu dugu, txilibitua io eta io ari dira, eta atzetik danborrak datoz, eta San Juan plaza hori betetzen ari dira, lehendabiziko konpainiak esan dugu, zortziak hori gutxitan hasira alarde tradizionala, duela 10 minutu, eta emekin ari dira San Juan plaza hori betetzen, udaletxeko plaza hori betetzen. Hortxe ikusten ditugu, konpainiak kantinera hemen dugu, baita ere Naia Fraile Alvarez, plazara sartzen, guztiak agurtzen, beti bezala, eta jendea unkituta sumatzen da, irribarrea oan, baita parte hartzaileek ere izan ere guztientzat da egun berezia gaurkoa, eta egun historikoa, tradizioz beterikoa. Konpainiak pixkanaka sartzen, 15 konpainia ditugu Irunen, eta ordenean sartzen dira, bakoitzak bere ordena dauka, Behobia, Bentak, Meaka, Bidasoa, horiek izaten dira, lehendabiziko konpainiak, Behobian, kapitaina, Gaboa, Aitor Zabaleta, tenientea Peio Alonso, Alpereza, Asier Zendoia eta Urko Larraxa kantinera, aipatu dugu Naia Fraile Alvarez. Esango dugu, 15 konpainia direla, baina horietako batek ardura berezia izaten du gainera Bidasoa konpainiak, Eleder Iglesias. Oraintxe bertan nire bizkarrean Bentas konpainia ikusten ari zarete, hementxe halako bandera txuriarekin daudena, eta oraintxe bertan momentu nahiko berezia dator, ze konpainia honen ostean Meaka eta geroago Bidasoa dator. Bidasoa konpainiak, esan dezakegu, baduela ardura nagusi bat, esate baterako, berezia dena. Haiek izango dira oraintxe bertan plazan ikusiko ditugunak ardupean bandera hartuko dutenak eta urtero egiten duten bezala, balako tradizioak esaten duen bezala, haiek izango dira gero bandera hartu eta horrekin batera entzuko ditugun oihu bereizgarri horiek, ez da, gora Irun, gora San Martzialak eta baitaren gora Bidasoa. Horrekin batera geroago martxan jarraituko dute, eta baitare aipatzea dukat oraintxe bertan eskopetan gora ikusten ditugula, baina bandera hartzeko momentu hori iristen den momentuan ikusiko ditugu, eskopeta horiek jeitsiko direla era bat momentu batean, eta hori da, haiek esan dezakegu irudi serio bat ematen diotela egunari, eta nahi dutela formaltasun bat erakutsi. Beraz, hori da Bidasoaren bereizgarriena den elementu bat. Jarraitzen dugu, hementxe daude hainbeste konpainia 15 horietatik pixkanaka igotzen, eta, ikusten duzuen bezala, bada ere berezia haien janzkera. Esan dugu ez da txapela hori gorria, prakititurazko jaka hori, baita ere gorbata dutela, gorbata gorria, galtza txuriak eta gerriko gorria. Noski, beti danborrarekin eta txikitoarekin, beraz horrela jarraitzen dute
Meaka konpainia plazara heltzen, eta hori izango da goiz osoan eta pixkanaka betetzen joango garen momentua. Beraz, jarraitzen dugu konpainia gora eta bera, Patxi, hortxe doaz. Konpainia gora eta bera bai, San Martzial kalean gora San Juan plazan sartzen, Meaka aipatu dugu, Meaka konpainia kantinera zeharo unkituta, ikusi ahal izan dugu Maialen Legorburu Etxebeste, izan ere aipatzen ari gara behin eta berriz, ze momentu hunkigarria izaten den hau irundarrentzat, irundar guztientzat, eta Maialen Legorburu Etxebeste kantinerarekin batera, kapitaina Paco Sánchez, tenientea Luis Iriarte, eta Alfereza Valentín de Valles eta Imanol Iñarra. Gainera, Meakara konpainia, San Martzial alardeko zaharrenetako bat da, 1881 agertu zen konpainiaren ezaugarri berezi gisa, alardearen aurretik ez dira kantineren bila joaten, beraiek etortzen dira konzentrazio punturaino. Infanteriako 3. konpainia da, eta bidasoak urteren batean desfilatuko ez balu, 3ko bandera eramatea egutuko litzaioke Meakari. 375 eta 400 soldadu artean ditu Meakar. Eta aipatu dugu bidasoak ardura berezia izaten duela, bandera hartu egiten duelako, eta hortxe aurrean ikusten dugu bidasoako kantinera Eider Encabo Santo, ondoan ditu kapitaina Enrique Etxeberria, tenientea Igor Rekarte, ondoren bandera jasotu duena izango da Igor Rekarte, tenientea Iñaki Berruet, eta alfereza Iñaki Berregi. Bidasoa da, gainera, San Martzial eguna irungo erdigunetik urrutien hasten duen konpainietako bat, eta konpainia hori gertutik, edo giroa gertutik ezagutu behar dugu, Naroa Zubiriaren eskutik, Naroa aurrera. Ikusten ari gara nola heltzeten San Juan plazara, eta, bakoitzak badauka bere bandera eta bitxikeri bezala gerora agertuko den beste bandera bat bordatuta da, eskuz bordatuta, Lourdes Martinek bordatu zuen, hain zuzen ere Santiago konpainiaren bitxikeria da hori, zeren ikusten duzuenez konpainia bakoitzak baditu bere txistuak, bere tanborrak, eta baita ere bere bandera horregarean kantinerearekin batera. San Miguel konpainia da bidasoaren ondoren sartzen dena San Juan plazara, Daniel Lantxas kapitainarekin batera, tenientea Javier Ruiz de Larramendi, alfereza Jose Francisco Gutierrez eta Federico Hurtado dira alferezak, eta kantinera hortxe iruditan ikusten du Maria Lantxas Arman. San Miguel konpainia, 1900 eta batetik da alardean parte hartzaile, orduan parte hartu zuen lehen aldiz, alarde hori Irungo erdigunean sortu zen, konpainia hori, danborra da ekainaren 30ean joaten da bere bila, eta gero Urdanibia plazarako bidea hartzen du. Beraz, San Miguel konpainia plazara sartu berri, ondoren etorriko zaigu Olaberria konpainia, tenientea Iñaki Agirrezabala, Alferezak Martin Beietxea, Santi Perez eta Alberto Etxebeste. Inera berriz, Iratxe Bollain, Urkia. San Martzial kalean gora, pixkanaka, konpainia guztiak San Juan plazarako bidea eginez, hortxe iruditan ikusten ditu baita ere, danborrak bizkarrean dituztela, musikariak, danborrioleak, eta plazan beherratzen ari dira, bakoitzak bere tokia dauka eta toki hori hartzen ari dira pixkanaka, eta Olaberria konpainia ezagutu aurretik. Elederren ganaio behar dugu berriz ere, Eleder, aurrera! Hementxe gaude Irunen eta konpainiako 3 kidekin aurkitu egin garela. Hementxe Carlos dugu nire alboan, beste 2 kidekin. Izenak ez dizuet galdetu, oraintxe galdetuko dizuet. Carlos, ze konpainiatik zatozte eta zer nolako plana gaurkoa, ze polita den halako goiza bat aurkitzea Irunen?
Gu Bidasoa konpainia gara, Bidasoa konpainiak Irungo ikurrina eramaten du, orain jasoko dugu. Eta, bueno, hau da guretzako gunik garrantzitsuena. Orduan, bueno, bizitzen dugu aletasunez, harrotasunez, arbasak utzi digutena jasoaz, eta atzetik atotzen eri utzitzeko baita, Bidasoak ere baditu halako berezitasunak, ezta? Ez baldin bada alarde tradizionalean eta baita ere aipatzea Bidasoak zer egiten du banderaren kargu hori hartzen duzu ere eta hori ere ardura da, ezta? Alardearentzat? Bai, Bidasoa konpainiak Irungo bandera ikurrina eramaten du. Orain behin arrankadekin ondoren, teiloaren soinuarekin, udaletxe azpian, bandera jasoko dugu, eta egun guztiaren zehar konpainiak eramango du, bukaeran berriro utzitzeko. Eta, bueno, Bidasoa auzoa oso txikia da, oso konpainia txikia da, nik uste dute gerela konpainiari txikiena alardean, baina harrotasun handikoa gaina. Hemetik ere goizean zehar ikusi ditugu milaka irundar ere aurkitu ditugula, kaleetatik eta gainera oso goiz ere leku hartu dutela lehenengo fila horretan egoteko hori zaila dela ilara hori, nola da alako, ez dakit, hainbeste auzokidea, hainbeste aurpegi ezagun ere aurkitzea eskinetan zoi animoak ematen da. Bai, hori da, alde guztietan daude aurpegi ezagunak eta mundu guztia agurtzen, barrezka, oso giro ona. Gero suposatzen dut argazkiak eta bideoak ere egingo dutela, ez da zuei erakusteko nola da ez, hainbeste girometik hainbat irundar ere erakustea, ikustea. Bai, oso polita, egun oso polita, familiakin eta ni adibidez Estatu Batuetan bizitzen naiz eta etorri nintzen aurreko astean eta guretzako egun oso polita lagunekin egoteko eta ikusten duzu ez sentimendua dakagun hemen Irunen. Irun beti, Estatu Batuetatik hainbeste kilometro hau bizitzeko, Hau bizitzeko, bai. Urtero egiten dugu, nire nahian Mexikotik, nik Estatu Batuetatik, eta ikusten duzu, guretzako oso garrantzitsua da, eta egun bakarra. Eskerrik asko zuen denboragatik eta hemen ikusten ari garen bezala, Bidasoako 3 kide jantzita prest eta gainera alarde tradizionalean parte hartzeko, eta parte hartzen ari direla. Gehiagorekin hitz egiteko aukera, ezakenik izango badugu, bilatuko ditugu, eta zuekin berriz, bueltan gaude. Izan ere hemen ari gara Euskal Telebistan ari gatzaizkizue alarde tradizionalaren hasiera hau kontatzen, alardearen inguruko guztia kontatuko dizuegu zuzenean. Eta esan dute, familian bizitzeko eguna izaten dela gaurkoa, tradizio handikoa, eta gainera etxera itzultzeko ere, zenbait kasutan entzun duzue, Estatu Batuetatik eta Mexikotik etorritako irundarrak. Eta protagonista gehiago ere ezagutu behar ditugu, Naroa Zubiri aurrera! Kaixo, Patxi, begira norekin gauden Juanjorekin 85 urte ditu, eta hemen dago guapo jantzita. Konta iguzu, Juanjo, zenbat alditan hartu duzu parte alarde? 16 urtetatik. 16 urtetan hasi nintzen, eta 85 bainik hemen arrastaka bino bainik zeitzen dut. Baina, Juanjo, aserretuta omen dago, zergatik, Juanjo, konta iguzu hanka, pixka bat txarto duelako, ez da? Bihatza, urtiak, eta bihatza hasi daia karrankaka, eta orduan hemendik atetzen naiz bain, eta erizaino jaten ez. Baina, barruan baditu senideak, familia... Semiak eta bilobak eta 6 badire, denak publikoak. Gio Bazkaian denak elkartzen geha. Eta zer rolako eguna da zuretzat? Gainera osoa hemen izan da, alardean nola baiteko arrotasuna ukituta zaude gaur egunean? Hau da gauza bat handia. Eta denak egin eta pues... Eta ja, hemen zartu behar dut. Arazoren bat edo beste daukagu, Naroaren konexio horrekin, baina ikusten duzu, Bai. Noski baietz eta utziko dugu bera ere unaz gozatzen. Tira Olaberriaren ondoren Ama Xantalen sartu da plazara eta orain iruditan Anaka konpainia daukagu. Hortxe kantinera iruditan Ainara Villamar San Martin, kapitaina Mikel Urtizberea, tenientea Tomas García eta alferezak Iñaki Lizeaga eta Iñaki Berra, Anaka konpainia 1880an. Hasi zen, alardean parte hartzen, Irungo 5 auzo historikoetako bat da. Anakak bere diana propioa du gainera, Jose Mari
irastortzak osatua, eta gaur egun infanteriako konpainien 8. postuan dago, beraz, dagoeneko lanerdiak egin ditu alardeak, esan genezake, 8 konpainia sartu direlako plazan, ama Xantalenen altzetik sartzen da Anaka, sartu berri da plazara gainera, eta ondoren dator Buenos Amigos taldearen aurretik, eta Buenos Amigosek euskaraz lagun honak esan nahi badu, ikusiko dugu, ea lagun honik aurkitzen dugun Eleder Iglesiasen aldetik. Eleder. Hementxe gaude udaletxearen aurrekaldean eta pixkanaka beste konpainia guztiak iristen ari diren bitartean. Hementxe gaude bikidekin eta musika bandaren barruan daude musikariak noski. Ze importantea diren gaurko egunean eta baita ere galdetzea daukat, ezta? Zer da, zer ematen dio, ez? Zer ematen dio musika banda batek gaurko alarde tradizionalari, ze izugarria eta ematen duzuena? Bai, azkenean urtero bezala, denak disfrutatzea, bai musikarekin, bai jendearekin, bai giroarekin, eta azkenean Irundarra gera, Irungoak, eguna disfrutatzen dugu, kaletan ikusten dugu gure lagun guztiak, familia guztiak, eta azkenean musika dela una cosa secundaria, esaterako, tan importantena da divertitzea, ondo pasatzea, familia, lagunekin, eta festa bada, azkenean musika gero aportazio egiten du, baina ez da importantena, ikusten giroa eta jendea, eta pentsatu du. Behar bada giroa eta ez? Eta importantena giroa da, familia, laguna, eta denen artean egun polit bat pasatzea, eta netzat hori da importantena. Hori argi dago, eta ikusle bezalare esango dizut, musikak bigarren puntu batean zure esaten diazu, baina ematen dio, ez? Musikak ere... Claro, baiet. Baina hori, nire uste azkenean segundario musikana. Zer da, Irundar bezala, zer nolako sentimentuak dituzue gaur, ezta? Onjarbikoa naiz ni, osea... Hemen Irundarra. Irundarra, bai. Urteko eguniko bena, insuperable, urtero hobeto, eta nada, musika bidatuta, 6 abesti jota, baina nahikoak. Batzutan gutxi ematu du, baina nahikoak. 6 jotzen duzue, oraindik baduzue jotzeko, zen izango da, hemendik aurrera izango duzuen plana. Orain hemen gatu pixka, denak igotzea, deskargak, eta junkaleran zugo era, eta hor festazten da, eta hortik aurrera, Festa izugarria izango duzuela, eta gozatu ezazuela. Hori da. Eta mila esker zuen denboragatik, eta jarraitu jotzen, jarraitu alaitzen, bai kaleak, bai Irundarren aurpegi eta irribarre horiek. Mila esker, zuri. Eskerrik asko baita ere, hemen dauden guzti-guztioi, ze musika noski entzule gabe, ez da ezer. Hemendik jarraitzen dugu, eta hemendik ere beste pertsonaren batekin ere hitz egingo dugularen susmoa daukat. Eta esan dugu, momentu oso solemneak izaten direla, alarde honetan momentu solemne asko izaten direla, baina musikari gabe noski, honek ez luke hainbesteko berezitasunik izango, dira guztion artean lortzen dute egitea momentu hau berezi solemnidadetik, baina musika eta giroa jarriz baita ere. Tira, Buenos Amigos konpainia sartu da, Iker Iriarte kapitaina, tenientea Jose Mari Rodríguez, Alfereza Inigo Mestre eta Iñaki Zunzundegirekin batera, kantinera Junkal Karredano Solanilla, eta hortxe iruditan ikusi berri duzue, Gorane Sansinena Emazabel, hau, Urantzu konpainiako kantinera, oraintxe sartu berri plazara eta alkatea ikusten dugu, alkate Andrea, Irungo udaleko balkoian, hauentzako ere egun berezia nola ez, Irungo hiriko agintari gorenarentzat. Eta amala batzuk ezagutzeko parada egingo dugu, Naroa, Zubiriarekin aurrera, Naroa. Kaixo, Patxi, orain momentu honetan, Agurtzan eta Usuerekin egin dugu topo, egunon, neska? Kaixo, egunon. Usue, zenbat urte dituzu? 12. Txikia zara, ez da? Eta zein da zure ametsa? Zure ametsa adibidez da kantinera izatea, egunen batean? Bai. Eta zer gustatzen zaizu desfile honetaz? Agurtzea. Eta disfrutatzen duzue asko urtero zer da zuretzat alabarekin etortzea. Ikusten dugu butakak eta guzti ekarri dutela ondo ikusteko desfile osoa, ez da? Bai, goizetik saiatzen gara ikusten gauza ezberdina, gu anakakoa gara, eta anakako Diana,
Orduan, bueno, dena lehenengo filan ez zita. Orduan, bueno, pixka tola ikusteko, aunque sea hirugarren filan, baina horki gainean. Bueno, hori ondo dago, bintzat ongi ikusten duzue hemendikan dena eta konta iguzu ze ordutan esnatu zarete ona etortzeko. Gu launderditan asmatu gara, gure auzoan anaka postak eta laurdenetan gutzen du diana. Orduan semea gaina urten lehenengo aldiz atetzen da, orduan jungea ikustera eta gero ja honea etorri gara, diana ikustera eta gero ja gelito gara ja leku hartzen. Eta hurrengo urtean suposatzen dut ona ere bueltatuko zarete. Urtero beti berdina egiten dugu. Eta zuri ilusio egiten dizu zure alaba egunen batean kantinera izatea? Hombre, bai, zaila dago, baina bai, izango zen oso hunkigarria egia zen, bai. Bueno, espero dugu zue egunen batek kantinera izatera heltzea. Eta, bueno, patxini hemen txikitxoa geratzen naiz, hauek gainean egonda, baina, bueno, zertxo gait ikusten dut desfilea hemendikan ere. Toki aparta desfilea ikusteko eta esan dugu, jendeak goizean goizik jo duela dagoeneko kalera, alborada izan da goizeko 4etan eta hori baliatuz eta goizeko 6etako San Juan plazako diana entzuteko ere, jendea goizean goizik kalean, gaur etxean baino jende gehiago desordutan, esango dugu, ohiko ordutan ez bintzat, kalean izan dira. Dira, konpainiak pixkanaka ari dira plazara sartzen, esan dugu lanerdiak eginak zituztela, 8 konpainia bazirela sartuta dagoeneko, aipatu dugu Urantzu konpainia Santiago etorri da ondoren, eta Lapizek behar du, orain, plaza ingurura arrimatzen, kapitaina Nestor Etxaniz, tenientea Mikel Urdangarin, alferezak Jesus Martin eta Jose Luis Gómez, eta kantinera Claudia García Beledo. San Martzial kalean gora ari dira, aldapa gora San Juan plaza horretara, eta pixkanaka ari dira konpainia guztiak iristen, gogoratu 15 izango direla, eta gero generalaren ordena entzun eta gero aurrera jarraituko dute bandera Bidasoa konpainiak hartuko duelarik, lehen aipatu dugu, konpainiarik txikienetako bat dela Bidasoa, baina ardura berezi hori izaten du eta Irungo ikurrina hartzeko ardura hori berak dauka. Konpainiak aurrera txirbituak jo eta jo, jendea agurtzen, jendea txaloka, beren senideak, beren lagun maiteak animatzen gaurko egunarekin eta kale bi bazterretan ere jendetza bildu da, esan dugu goizean goizetik, 8:20 gutxitan hasi da alarde tradizionala eta hortxe, esan dugun bezala, Lapize izango da plazara sartzen urrena. Giro pixkat entzungo dugu. Lapizeko kantinera Claudia García Beledo jende agurtzen. 1891 urteaz geroztik desfilatzen du konpainiak, Lapize konpainiak, hala ere, esan behar dago, 1929an, 40an eta 41an, Lapize konpainiak ez zuen desfilatu ahal izan, beharra adina soldadu lortu ez zituelako desfilean bere lekua galdu zuen hartara, baina urte batzu geroago, 1942an, konpainia berezarri zuen, eta lortu zuten berriro ere eratu eta atera ahal izatea. Alarde tradizionala 8:20 gutxitan hasi da, jendetza kalean eta konpainiak plazan beren lekua hartzen, alkate Andrea ikusten dugu berriro ere, udaletxeko balkoitik, konpainia guztiak agurtzen, eta plazako giroa ere berriro ezagutuko dugu, Eleder Iglesiasen eskutik. Aurrera, Eleder! Udaletxea hementxe atzean dugula eta eskumaldean, ezkerraldean usten dugula, ni eskumaldean nagoela. Hementxe Bidasoako kidekin jarraitzen dugula, geroago aukera dugun beste konpainetako batzuekin hitz egiteko. Bidasoako 4 kide kasunetan, 3 kide ditugu, eta hementxe gaztetxoagoak ditugunak, zenolako festa, erraldoia, eta irutar bezala, gazte bezala ere, zenolako erronka bikaina gorkoa ezta. Bueno, hori,
beti sentimendu hau ospatzen, azkenean guztia da, sentimendu Irungo herrierako guztia da festa hau. Eta hori, goguekin eguna pasatzeko, ja arrankada hori. Ja, orain txerta pasa dugu, bandera orain hartuko dugu, Irungo bandera. Eta hori arratsaldea, gogoekin, bai. Gogoekin, ez? Bai. Goizetik ere gogoekin ikusi dugu jendea, eta Irungo hainbeste kale, eta aldapa hause, hemen alboan ikusi dugun aldapari, bete-beterik zegoen goizetik zuek. Ze ordutan esnatu zarete? Gu goizeko labatan esnatu gara, goizeko bostetan hartu egin dugulako autobusa, eta hor bertan Sanko plazara hartu egin dugu, eta alundaraino eman digu, oso urruti egola gure auzoa, beraz, oso goiz esnatu behar izan gara. Zenolako goiza eta oraindik falta dena, ez? Batigan galitzen dena. Hemetik ere, geroago hemen aipatu didazu festa izugarria gero, baina festa hori nahi dut jakin zer egingo duzue, lagunarteko festa izango duzue, bai konpainia, bai zuen lagunekin hementik ere egongo direla ikusten suposatzen dut. Bai, ondoren, San Martzial mendira igoko gea, festa hor egingo dugu, eta arratsaldean gero, hemendikan ibilko gera, eta kale nagusia jaitsiko dugu. Goizetik, gora eta bera, gero mendia gora eta bera, eta gainera gero ere plana duzu hemetik Irunetik. Bai, egun osoa, seietatik altzatu garenetik, zortzietara gutxo gara bera bai. Plan izugarra ikusten duzuen bezala, eta Bidasoako gaztetxoek ere badute plana gaurko egunerako. Familia giroa, lagun giroa eta Irundarren giro ezin hobea, Patxik. Egun luzea dute, bai ezbairik gabe, Irundarrek aurretik ordu asko dituzte oraindik ere, baina egunaz disfrutatzeko, egunaz gozatzeko, aukera ere izango dute lagun artean, familian eta ohitura handiko eguna izaten da gaurkoa. Real Unión konpainia sartu berri da plazara, kapitaina Aitor Mediabila, tenientea Txema Sanzol, Alfereza, Jesus Egiazabal eta Iñigo Garzia eta kantinera Ane Egiazabal Samora. Real Unión konpainia Irundar batzuen ekimenez, auzokoekin identifikatzen ez ziren pertsona talde bat biltzeko asmorekin sortu zen. Gainera Real Unión Club de Futbol historia duen talde bat ordezkatzen du, eta esan beharra dago 1955 urtera arte ez zuela desfilatu. Ondoren, 1980an, bozketa baten ondoren, konpainia izena aldatzea erabaki zen, eta Mendibil konpainia izena hartu zuen, baina atzera berriz 1981an, konpainia Real Unión Club izena hartu zuen, kideek aho batez, hala erabakita. Real Unión plazara sartu berri, eta azken portu etorriko zaio, atzetik, azken aurreko konpainia izango da, eta azken konpainia horiek, azken portu eta Belaskoenea sartu aurretik, berriro ere Naroa Zubiriaren gana jo behar dugu plazara. Bai, eskerrik asko Patxi, hemen gaude Mireiarekin eta bere ama eta amaren lagun guztiekin. Egunon, Mireia? Egunon. Zenbat pertsona etorri zarete gaur ikustera? Ea zazpi edo. Eta zu kontatu diguzunez, Hendaian bizi zara, baino aita Irungoa da, ezta? Bai, nire aita eta nire aitaren familia Irungoa da, nire aita eta amarekin Hendaian bizitzen naiz, Donostin jaio nintzen. Eta una etortzeko ez dakit ze ordutan esnatu zara? 4:00 ala, bai, hortik. Orduan madrugoi ona, ezta? Bai, madrugoi ona, bino, pena merezi du, ze Irungo alardea oso polita da, eta pena merezi du. Eta hunkitzen zaitu desfile honetan amarekin eta bere lagunekin etortzea? Bai, noski, ze gainera nire aitak beti negarrez ari da alardean, eta hori niri emozionatzen nau, bai. Ze desfile hau Iruindarrentzat oso desfile hunkigarria da, eta lehen ikusi dugu nola butaketan zeuden igota hauek espaloi batean, eta beste askok bertan ikusten dugunez balkoietan ari dira alardea ikusteko.
Hortxe, San Martzial kalean gora, lagun gehiago ezagutu ditugu, hemen gurasoak ere Irundarra dituztenak, eta noski hauek ere, naiz eta Irunen ez bizi, inguruko herrietan bizi, Irunera etorri nahi izaten dute egun berezia delako, eta ohituran eta esan dugun bezala, familia artean, lagun artean bizitzeko eguna izaten da gaurkoa. Azken Portu plazara sartu da kapitaina Pedro García buruan zuela, tenientea Tomas Blanco, alferezak Alfonso Calvo eta Daniel Penas, eta kantinera Zaira Mindegia Alvarez, 1980 baino askoz lehenago parte hartu zuen konpainia honek lehen aldiz, baina etzen izan, 20. mendearen hasiera arte konpainiak San Martzial alardean parte hartuko zuela berretsi zuela. Eta Azken Porturen ondotik sartuko da Belaskoenea konpainia, hark hartuko du plazako azken txokoetako bat, azken tokietako bat, hortxe plazan lerratuta ikusten ditugu konpainia guztiak, hortxe ditugu musikariak, tresnak eskuan dituztela, eta zain daude, azkeneko konpainia sartzeko artilleria ere etorriko da, kapitaina Samuel Grijalba buruan duela, tenientea Juanjo Carrillo, alfereza Sebastián Goikoetxea eta Arturo Manchado, eta kantinera Elur Grijalba Santos izango da, hortxe ikusten dugu, general nagusia, plazan, konpainia guztiak ikuskatzen, eta berak emango du agindua, gaurko alardeak hasiera emateko, zerura tiro egingo dute, eta ondoren Bidasoa konpainiak bandera hartuko du, eta udaletxeko arkupeetatik igaroko dira konpainia guztiak, giro ezin hobean, giro paregabean, Eleder Iglesias, giro paregabe horrek, jarraitzen du, ezta? Hementxe gaude momentu honetan plazan, eta Urantzu konpainiako kide batekin, hementxere kontatuko diguna, oraintxe bertan zer gertatuko den, ze Patxiko Sondo aipatu duen bezala, hementxe bukatutzat eman dezakegu aldapangoran egin duten ibilbide izugarri hau, eta plazan orain baitenak esperoan daudela, aipatuko diguzu, zer gertatuko da hemetik aurrera, ze momentu berezia dator orain? Bai, hain mandua jundia generalan bila, eta etorriko da denak galopean, eta behin honea atotzen denean, behak asumituko du mandua, eta Bidasoa konpainiak danborrakin eta bandakin hartuko du hiriko bandera. Bandera hori hartu eta zer gertatuko da? Hortik ja abiatzen gara berriro Elizarantz, han bizangongo da, beti bezala, eta hortik ja berri batera, eta San Martzialeko erremerira guaz. Osongi, Irundar bezala, gaur puntu importantea ez bakarrik hemen bizitzagatik, baizik eta parte hartzeagatik. Zenolako sentimentuak dituzu gaur, ekainako getamar ez da edozein egun zuretzat? Ez, egia esan oso egun berezia da, familiakin egoteko, lagunekin egoteko, eguna da, goizetik gan, familiakin jaikitzen gara, goxatze dugu, gero lagunekin, Diana, eta bai, egia esan da, guretzat urte berri bat bezala izango da. Urte berri bat bezala? Niretzat bai, hemen esaten dugu, ohitura da, esateko feliz año San Martzialero. Orduan, bai, irungo urte urrena da. Lagunak, familia ere aipatu didazula, gaur egun berezia baita ere familiarekin egoteko, lagunekin egoteko, batzeko, eta baita ere kaleetatik ere ikusi ditugu, zuek kale gira honetan eta desfile honetan ibili bitartean eskinetatik ere jendea goiz-goiz esnatu da eta leku hartu du zuei ikusteko, halako, ezakit, sentimentu hori importante izango da, eta presio puntu bat ere izango duzu, Hombre, bai, horretako den txaioak eta ondo egin nahi dugu. Baina bai egia dela, pretxio askoak gaulako, gure hiriko jendea gu itxoetan egin dielako, batzuk, incluso atzo arratsaldean ja itxoetan nahi zielak. Gaua pasa dute kaliak. Arrankadasi horretik ere ikusi dugu, izugarriko isiltasuna gondela momentu batean aldapan, benetan izan dela, denak oiuka, joaten zineten bitartean hori txaron eta hasi aurretik bapatean isiltasun hori zenolako ezberdintasuna eta errespetuare badago jaiari? Egia esan errespetu handia dago, de hecho, manduak bai egoten dira hortikan pixkat kontrolatzen, baina bai egia dela, ja Irundar bezala ja bakizula hor pixkat isile hon bartzeala, zeba kornetina entzuna dezu, eta ikusi nahi dezu nola danborra arrankatzen duen ja goraka ziztu bizian, eta ondo. Horrela izan da, danborra da hori entzun eta gora torri zarete, eskerrik asko, oraintxe bertan biziko duguna ikusiko dugu, bi askarztu denbora. Bai, zure, bai.
Mila esker baita ere, eta ea ba, aukera bat dugun, oraintxe bertan ondo aipatu dugun hori ikusteko, berehala minutu batzuetan hemen, Udaletxe plazan. Bai, izan ere, generalak agurra eta mezua emango du. Konpainia guztiak plazan sartuta daude, bakoitza bere tokian lerratuta, bakoitzak bere tokia ongi aski ezagutzen du, urtero, leku berean kokatzen baitira, eta ia begiak itxita egiteko moduan daude irundarra konpainietakoak, baina begiak zabalik izatea komeni gaurko girua ikusteko, giru hunkigarria izaten da, kale bazterretan jendea begira animatzen eta agurtzen, eta konpainia guztiak ere, pozik, denak orain kontzentratuta generalaren agurra itxaroten ari dira, eta hortxe datoz, zaldiekin, plazara sartuko dira. Eta hortxe, plazan sartuta, San Juan plazan, generala, konpainia guztietako kapitainak agurtzen. Guztia prest eta ongi dagoela ikusi ondoren, agindua eta mezua helaraziko du general nagusiak gaurko alarde tradizional honetan. Denak adi eta kontzentratuta. Musika esan dugu, protagonista dela, lantresnak ere bazituztela, atxeroek ireki dutelako alarde tradizionala, alardea, eta animaliek ere badute beren garrantzia, zaldi eder askoak ikusten ari gara, eta generala, konpainia guztiak agurtzen, eta harka gintzen duenean, mezua eman eta irasoa konpainiak hartuko du. Irungo ikurriña Javier García Nieto alardeko general nagusia, jendea agurtzen, ez bakarrik konpainiak, jendea ere agurtzen ari da Javier García Nieto, eta berriz ere plazara joko du. Azken konpainiak agurtu, eta dena prest dagoela ikuskatzeko, eta ondoren mezua. Txaloka konpainietako protagonistak, parte hartzaileak, eta guztiak banan agurtzen ari da generala. Banderak ere goran ikusten ditugu, konpainia guztietako banderak, horiekin irekitzen du konpainia bakoitzak bere ibilbidea, eta guztiak pres behar du, laster generalaren mezu hori entzuteko. Deskarga izango da laster batean. Eta hortxe, entzun ditugu oihuak, gora Samartzial, gora alardea, eta laster kornetina. Suban, arriba. Badoaz, udaletxeko arkupe aldera, Bidasoa konpainiako kideak, eurek baitute
Irungo ikurrina hartzeko ardura. Bere txanda izango da, konpainia osoa eskopetak jeitsita eta musikari gabe abiatzen da danborradaren aldetik txeiroa besterik ez da entzuten. Banderadun tenienteak, bandera jasoko du. Eta hortxe mezua helarazten Javier García Nieto general nagusia. Eta mezua bukatzeko, gora Irun, gora San Martzial, gora Bidasoa, eta Ereserkia ondoren. Gure bete beharra da. Ondo egin dezagun. Disfrutemos del alarde y hagamos disfrutar a las cantineras y a la gente que está en las aceras. Podemos hacerlo y hagamos que San Marcial se sienta orgulloso de su alarde. ¡Gora Irún! ¡Gora! ¡Gora San Marcial! ¡Gora! Hortxe entzun dugu, Hortxe entzun dugu Javier García Nieto generala harro egoteko eskatuz San Martzial egun honetan, guztientzat baita, egun berezia, egun importantea eta oso sentitua irundar guztientzat. Gora Irun, gora San Martzial, gora Bidasoa, horiek oihukatuz bukatu du bere mezua eta Bidasoa konpainiak hartuko du bandera eta San Martzial Ereserkia entzungo da. Lehen aldiz, generalak beste kokapen bat hartu du plazan, udaletxeari begira, parez pare, eta plaza bi aldetan banatuta, konpainia guztiak, erdi-erdian general nagusia eta bere laguntzaileak, zaldian igota, eta banderaren unea izango da, bandera altxatzeko unea izango da. Ereserkia lehen aldiz entzuten delarik. Atxeroek desfilea irekitzen dutela, arde irekitzen dutela, Bidasoa konpainiakoak badoaz udaletxera. Eleder Iglesias, zer giro dugu? Hementxe gaude udaletxean ondo aipatu duzu bezala eta Bidasoa konpainiak lehen ere aurretik aipatu dizuedan momentu berezi hori iristen ari delaren momentua gogoratuko dizuet. Momentu honetan nire atzealdean ikusten duzue udaletxea eta konpainia guztiak eta baita ere danborraren doinu hori batean hasi gara entzuten. Mugitzen ari dira haien irudi hauek ere sortzen plazaren barruan. Hementxe ere ikusten ari garela justu hurbildu dela kantinera beste konpainia batzuetako kide batekin. Eta orain, zer gertatuko da? Bidasoak bandera hau hartuko du eta horrekin batera entzungo ditugu 3 oihu horrek. Oraintxe bertan ere, aipatu ditu 2 oihu, izan da, momentu honetan generalak esan duen mezu horretan, gora Irun, gora San Martzialak, orain beste 3. Oihu bat ere aipatu behar dugu eta hori da gora Bidasoa. Momentu batzuetan izango da bandera hori hartu eta horrela bai martxarekin jarraitu alizatea, baina tradizioak dio bezala Bidasoak beti momentu hori egiten du. Beraz, minutu batzuetan hori ikustera goaz. Bidasoa konpainia da bai bandera hartzeko ardura duena, Irungo ikurrina hartzeko ardura duena, eta tenientea izango da, Igor Rekarte izango da bandera hori jasoko duena,
Beraz, ardura berezia izaten du, esan dugun bezala, Bidasoa konpainiak, kapitaina Enrique Etxeberria, Iñaki Berruet da teniente laguntzailea, Igor Rekarteren beste tenientea, alfereza Iñaki Berregi, eta kantinera Eider Enkabo Santo. Hortxe ikusten ditugu, Gipuzkoako agintari nagusi zenbait, eta baita ere Irungo alkate Andrea, Cristina Laborda alkatea, eta beraren eskutik jasoko dute Bidasoa konpainiakoek. Irungo bandera, Irungo ikurrina momentu unkigarrienetako bat izaten da, momentu asko daude, asko unkitzekoak gaurko egunarekin, baina hauxe izaten da une berezienetako bat, eta eguna luzea izango da. Erromeria egingo dute, baita ere arratsaldean Unkal Elizara joango dira konpainia guztiak, eta San Martzial eguna borobildu egingo dute. Eguna goizik hasi dute Irundarre gaur, eta majo luzatuko zaie, orduak eta orduak igarotzen dituztelako kalean, lagun artean, familia artean, baina etengabe esaten ari garen bezala, une bereziak dira hauek Irundarrentzat. Hortxe ikusten dugu bandera hori, Irungo bandera, Igor Rekarte tenienteak hartu du, Igor Rekarte tenientea buruan duela, bandera hartu eta San Juan plaza honetan mundu guztia agurtzen, eta gainontzeko konpainiak ere bai, horatu, arkupeetatik pasatuko direla denak, eta tartean Cristina Laborda alkatea agurtu egingo dute. Hortxe konpainiak, bakoitza bere lekua hartuz, lerroan bata bestearen ondotik sartuko dira arkupe horietara, eta giro hori jaso behar dugu, Eleder Iglesias. Giro hori jaso behar dugu, barkatu lankideok, Naroa Zubiriaren hemen gaude Jonekin, San Juan plazan, eta Jonek orain erakutsiko dugu kartutxoak. Hauek dira botatzen dituzuen kartutxoak, ezta? Bai, orain egingo dugu deskarga, lehenbiziko deskarga, eguneko lehenbizikoa, eta ikusi dugu nola jungo den. Eta zer sentitzen duzue hori generalak agindu hori ematen duenean, ezta? Poza asko eta laitasuna asko. Eta noizbait erori zaizorlako lagritxo bat? Bai, hori gero arratsean, Kaie Maiorean jistean, eta bai. Orduan, poza orai. Oso unkigarria da zuretzat, eta bueno, egingo diguzu demostrazio batean nola sartzen duzuen kartutxoa. Nahi baldin baduzu. Hori bai, ez bota orain, Bestela bronka bat izango dut. Horrela, apunten armas, eta botako dugu. Denok batera, ez da? Saiatuko gea. Agindu horren zain. Ba, hori da. Bueno, aurten... Agria ikusten egun, hemendik ez da asko ikusten, bino saiatuko gea. Aurten ez dago eguzki handirik, hodeiak daude beraz, seinalea hobeto jasoko. Ona. Denbora ona, eguna ona, eta denok disfrutatzera. Eta gero ze oihu botatzen duzue? Guk Behobiako konpainia lehenbiziko konpainia, eta gora Behobia, gora Irun, eta gora San Martzial. Bueno, hori da, Patxi, gora San Martzialak, orain entzungo dugun oihua behin jaurtiketa entzun da. Eta minutu gutxi batzuk falta dira, hemen ikusi dezakegun nola denak daude botatzen. Eta momentu honetan, jada, izan da. Eskerrik asko, Patxi. Hortxe izan da, lehendabiziko deskarga entzun dugu, eta kartutxo berezi hori ikusi dugu. Beste pare bat ere izango dira generalaren aginduz. Denak prest, agindu hori jasotzeko,
benetan irudi ikusgarria, plaza nola dagoen beterik, txapelgorriak, soinian dituzela, beren jantzi, bereziekin. Bigarren deskarga entzun duzue, denak batera, generalaren aginduz. Eta aster izango dugu hirugarrena. Agindua Javier García Nietorena. Eta hirugarrena, hirugarren deskarga Irungo zerura. Eta alarde tradizionalak bere bidea egin du pixkanaka, goiz honetan, duela ordu bete inguru hasi da alardea, jendea goizetik kalean, 7:30 hasi dugu emankizun hau, eta 8:20 gutxitan, atxeroek abiatu dute bidea, goazen Eleder Iglesiasekin plazan baititu, lagun gehiago. Lagun gehiagorekin gaude, hoize baita, eta Jagobarekin gaude, Behobia konpainiatik, hementxe prest dugula eta gainera pozik zaudela. Bai, oso pozik, lagunekin eta familiarekin. Irundarra izanik ere, suposatzen duzuretzat, sentimendu berezia izango duzuela gaur. Bai, oso berezia, super berezia, bai. Hementxe bertan ikusi ditugu hementxe, eskopetakora eta lako tiroak eta hain irudi ikusgarria dela, ezta? Gaurko egunean zenolako plana izango dugu hemetik aurrera? Gero San Martzial mendire egotzea, familiarekin egota eta trago batzuk botatzea. Ze ordutan jaikizarete, ze ordutan gutxi gora be? Behobia dela nengo konpainia, goizeko 4:00 eta... Goizeko 4:00? Bai, oso goiz. Eta gero egon gara 5:00 kantinera jasotzeko. Hemen zure lagunekin etorri zara, ezta baitare konpainiaren barruan dituzula, baina suposatzen dut baitare beste aurpegi ezagun, ezta Irundarren beste aurpegirik ikusi duzula alako kale jira honetan, desfilean, nola da, ze nolako sentimentua da hori? Oso pozgarria, ikusten dituzu beste konpainietan, eta familia ikusten ere bai, ama, lengusuak, oso pozik, bai. Familian ere bizitzen duzu alako egun bat? Bai, asko, gero dengo dugu janaria gainera, osake bai, asko, bai. Igual bukatzeko eskatuko diogu ere, zuen lagunak hemen daudela, aukera baldin badugun gora Irun eta gora San Martzialak esateko, posiblea da? Venga, esango dugu guztio batera, gora Irun, venga, bagoaz, Bat, 2 eta 3! Gora Irun! Gora San Martzial! Gora Behobia! Gora hortxe ditugu hiru horiek, eta gozatzen eskerrik asko zuri, Jagoba, eta jarraitzen dugu oiuka, pozaren pozez eta izugarrizko festarekin. Etakoak ez bakarrik Behobiakoak, eta gainera, esan beharra dago, Behobiatik urrutien etorri direna diela, baina hemen daude, eta meriturik ere etzaiek kendu behar, baina meriturik ere etzaiek kendu behar gainontzeko konpainiei ere, izan ere denak hemen daude, txintxo, esandako orduan, eta alardeak aurrera jarraitzen du, hortxe atxeroak ikusten ditugu, Arkupeetatik igaro berri dira atxeroak, dakizuenez hartu dute, dagoeneko duela minutu gutxi Irungo bandera, Kristina Laborda alkateak eskainita, eta Igor Rekarte Bidasoa konpainiako tenienteak hartu du bandera hori, eta horien atzetik, Bidasoa konpainiaren atzetik, gainontzeko konpainia guztiak, esan dugun bezala, atxeroak buru direla, ondoren danborra da, eta ondoren gainontzeko konpainia guztiak, Behobiatik hasita noski, ordena jarraituz, Bidasoa izan ezik, Bidasoa delako bandera eraman duena. San Juan plaza egunak argitu egin du, duela ordu bete inguru hasi da alardea, gogoratuko zuen alarde tradizionala orain bukatu egingo dela, eta gero alarde publikoa izango dugula Euskal Telebistan, zuei eskainiko dizuegu, zuzenean, eta alarde publikoa ere gozatzeko aukera izango duzuela ikusentzule laguno. Naroa Zubiriarekin ere jo behar dugu, badituelako lagun gehiago. Bai, Patxi, hemen kriston giroa dago behin, jaurtik eta
eginda, eta naiz eta bukatzear egon orain Endikak joko digu arrankadaren zati bat txilibitoarekin, Endika? Bai, Prest zaude? bai. A ber, demostrazioa zuzenean. Endika primeran ari da jotzen, eta gaur egun ondoren zer tokatzen da, parranda botako duzue? Bueno, bai, pizka bat. Eta aurreko egunetan parranda bota duzue? Bai. Baina, oso formal, ez? Gaur hemen egon zarete oso goiz, txilibitua jotzeko, eta orain tokatu digun arrankada hori duelako goiz-goizean. Eta zer nolako esperientzia da txilibitua jotzeko? Oso polita da, benetan, esperientzia ona, eta hori. Eta zaila da, ez dakit zure lagunek zer pentsatzen duten, hemen denek jotzen duten. Hemen nire lagunak, bai. Eta guztia batzi hemen Endika utziko dugu lagunekin disfrutatzen, eta gu jarraituko dugu lanean, eskerrik asko. Eskerrik asko Naroa, hortxe Endika gure laguna, irundarra ezagutu dugu eta txilibitua jotzen jaioa. Egia da nekea apur bat nabaritu diogula, nekea pilatuta izan ere. San Martzial legunaren aurretik, San Pedro ere ospatzen dutelako hemen Irunen. Eta aurreko egunetan ere bai izan da, ospakizunetarako tarterik eta seguruenera gure lagun horiek ere ez ziren urruti ibiliko. Pixkanaka, plazatik atera egingo dira, eta Jonkal Elizara joko dute konpainiek, ordenean berriz ere, bakoitza bere ordenean, hortxe ikusten ditugu plazatik ateratzen, general nagusiaren gainontzeko kideak, eta plazatik ateratzen, pixkanaka, hortxe ikusten duzue. Unkiturik jendea agurtzeko tartea hartzen dute, mundu guztiak nahi du, agurtzea gaurko egunez, eta unkigarri izaten da, eta babesa ere, helarazteko modu bat izaten da publikoarena, euren agurrak ere jaso nahi izaten dituzte, gainontzeko kideek, denak batera txilibitua jotzen, tradizio handiko eguna, tradizio handiko ekitaldia izaten dugu, alarde tradizional hau, eta pixkanaka, plazatik ateratzen, oraindik ere denbora apur bat beharko dute, plazatik ateratzeko kide guztiak, jendetza biltzen baita, eta mantxo, eta era ordenatuan egin beharreko ekintza izaten da, alarde tradizional hau. Bandera aspaldi ikusi dugu eraman dutela, baina esan bezala pixkanaka ere atera behar dute, eta ikusten dugu, kalearen alde banatan jendea pilaturik, jendea gogotsu, pozik, asko eta asko kale bazterrean goizetik, goizeko lauretan ere etorri denik izan da, ondoren goizeko 6etan Diana entzuteko aukera izan da, hori ere momentu unkigarria izaten da irundarrentzat. Eta pozik dira arro, irundar izateaz arro, eta beti ere zerbaiten parte zarela sentiziak ere, arrotasuna izten du inolako zalantzari gabe. Emeki, mantxo badoaz, konpainiak, plazatik ateratzen, San Juan plazatik ateratzen, kale nausirantz. Eta jende gehiago ere ezagutu behar dugu, izan ere kalea esan dugu beteta dagoela, eta ziur Eleder Iglesias berriz ere lagun jatorren bat egin dagoela, aurrera!
gaude udaletxean, jarraitzen dugu giro ezin hobearekin, eta Luken daukago ben, Mehaka konpainiatik, eta kontatu diguna da, gaurko eguna berezia dela, baina norarte da berezia gaurkoa ze. Guk ez dugu imaginatzen, Irundar batentzat hau handia izango da. Bai, handi xamarra da. Nik egiten ondarriko naiz, baina familia bat Irune eta oso ondo pasatzen naiz, bai hemengo besta bai ondarrikoak eta beste egun bat, ondo pasatzera. Ondo pasatzera eta baita ere esan diazu, lehen aipatu dizuan bezala, halako bitxikererik edo ez dakit gaurko egunean baduzu kontatzeko, goizetik altxatu zarete. Goizetik altxatu, edan, gero azkaria, edan pixka gehiago, afaria, edan pixka gehiago, eta ondo pasatzera. Festa izugarria gainera. Bai. Festari noiz dator, orain bazaudete desfilearekin, hau bada festa, baina ez dakit gero handiagorik dugu. Gero bai. Gero DJ, kuadrillakin egon, eta jende guztiakin, así que ondo pasatzera. Hau egun osoko jaia da argi dago, eta baita ere galdetu nahi dizuke, zer sentimentu da baita ere kaletatik joatea, jantzi izugarri honekin, jende aurpegi ezagunak ikustea? Eta sentimendu hona, azken pinanak jarti egon kena daudenak, goizetik ere bai esnatu eta egon hemen ikusi diana eta ikusi dena, azken pinanak sentimendu hona da, bai. Eskerrik asko Lukon zure denboragatik, gozatu ezazula gaurko eguna. Bai, mi esker. Eskerrik asko eta hementxe jarraituko dugu, Patxi, bagaude. Eta unkituta ez bakarrik Irundarrak entzun duzuenez, Hondarribitik ere, etorritako lagunak gaur alardean parte hartzen eta lagun gehiago ere ezagutu behar ditugu eta paper garrantzitsua dutena. Gainera, Naroa Zubiria. Bai, Lur eta bere zaldiarekin gaude, egunon. Egunon. Bueno, konta iguzu, zer nolako esperientzia da kantinera izatea eta gainera zaldi baten gainean. Kriston egia esan, ez duzu inoiz olakorik pentsatu, eta zaldiana besteak baino hoben ere ustez, baina puntazo bat dela. Eta nolakoa da prestaketa, ez da erraza izango? Badaramagu hilabete terdi zaldian ibiltzen zen, da beste aurki bat erabiltzen dugu. Badaramat hankak gurutzaturik, eta gero modistak eta beste kontu normalak, baina beretziki hilabete terdi zaldi gainean. Eta erosoa da hankak horrela izatea, nola bukatzen duzu eguna? Bai, egia esan pausua eta galopea jutea oso erosoa da. Trotea ez hainbeste, baina nik uste pena merezi dula min pixkat ez. Azkenean beste aurkiakin dakaztu agujetak eta honekin ez hainbeste. Eta zaldiak ezakit izena daukan, ez daukan? Zaldi honek da izena Linda. Eta entrenatu duzu berarekin, suposatzen du? Ez, egia esan ez. Eta ausartzen zara, Aldatu egin ziaten atzo, eta izan zen lehenengo egun atera nuna, baina nahiko lasaia da eta arazorik gabe. Beraz, ongi portatzen da, ez? Momentuz bai. Espero deitola jarraitzea, baina eguna luzea da, eta badakizu izaldiek oso urduri jartzen direla soinuakin. Orduan, hemen gaude, kontrolatzen saiatzen. Eta lasaitzen, suposatzen dut. Ematxe egiten aldudanean eta listo. Eta zure familiak ezagik nola hartu duzu kantinera izatea harro daude, suposatzen dut, eta unkituta noski? Bai, noski bai, goxotasun askorekin, azkenean nire aizpata aizebak hola baita artillerian atrein dira, orduan harrotasunakin eta elkartasunakin. Bueno, honako hau da Lurrek inoiz sekula ez astuko duen eguna bere zaldiaren gainean disfrutatzen kantinera bezala. Eskerrik asko! Artilleriako kantinera Lur Grijalba Santosekin hitz egiteko aukera izan dugu eta garrantzitsua da. Noski zaldiarekin ere, konfiantza apur bat izatea bederen, egun honetan hainbeste zarata eta hainbeste burrumbarekin animalia ere lasai egon dadin eta nola baitere bere kantinerarekin konfiantza hori izatea eta entrenatu ere egin behar izaten dute. Eta lan asko dago hemen hau prestatzen, jantziak, animaliekin nola tratatu, sekulako lana egin behar da, hau guztia aurrera ateratzeko. Eta lana egiten dutenak baita ere, udaleko langileak eta gainontzekoak izan ere gaur normalean jendea saiatzen da. Garbitasuna mantentzen, baina beti ezin da, eta horretarako daude gure lagun garbitzaileak eta Eleder Iglesias gure lankidea dago beraik.
Bai, hori da, justo esango duzuna, Patxi, oso importantea da jai baten ostean garbitasun hori mantentzea eta noski batzuetan ez da erraza, milaka pertsona dira gaur hemen bildu direnak alarde tradizionalean eta noski egun osoan zeharrera izango ditugula, hainbeste pertsona, zoritxarrez hondakinak eta beste zabor, beste gauza lurrera botatzen eta baita ere, importantea da kaleak garbi mantentzea. Pedrorekin gaude, zu gaur garbiketa lan honetan ibiliko zaren pertsona zara, ez bakarri zu hemen lantalde handi badaukagu, kontaidazu, zenolako zenbat kantitate dagoen nola den Irungo kaleak garbi mantentzeko egiten duzuen lan hau. Bai, kaixo egunon, ni normalean adibidez talarrean desfilatzen ez, eta aurten beste ikuspuntu bat izan ez, lan egiten garbitzen, eta konturatzen zea zelan dagoen eta baita ere ez dela ikusten edo jendeak ez dula baloratzen zein da guk egiten dugun lanean. Gaur adibidez gaude 30 pertsona inguru, eta antolatzen geha Irun zenbait eta zikintzen dien puntuak juten geha guk garbitzen. Adibidez guk egiten ditugu eskuadroi batzuk, eta juten geha adibidez San Juan garritu behar dugu, dena San Juana. Gero jun behar geha Mosku, denak Moskura. Eta juten geha makinekin, sopradorekin, eta baita ere zakarntzi ontziekin. Egun osoan zehar egoten zarete garbitzen edo badaude ordutegi espezifiko batzuk? Bi txanda azkagu, guari hasi geha goizeko 4:00 eta ateratzen geha 10:00, eta beste txanda arduratuko da arratsaldea. Esan diazu baita ere, parte hartu duzula, berez alardean, orduan ikuspunt hori nahiko ezberdina. Gaur ere, aurpegi ezagunak ere ikusiko dituzu, orduan, kontaitazu. Zenolako, hemen baita ere, aipaza dugu ere, eramaten duzuen karro honetan badagoela kuba, zenbat aldiz bete alduzue kubo hau, hondakinak edo lurrean dauden hainbeste gauza batzen edo. Bestetan, bete alditu igual, 10-20 kubu eta junbargea kubuak kontenedoretara... 10-20 kubo? Bai, baina tranquilamente gainera, bai. Beraz... Betengabe zakarrontziak usten eta dana, bai. Pedro, horrek esan nahi du zenolako beharrezkoa den zuen lana eta mila esker hemen egotagatik eta gure jai hauek ere garbi mantentzeagatik. Bai, mila esker zuei, aurpegia jartzagatik. Eskerrik asko demoragatik, Pedro. Badakizue ikusentzuleok eta Patxi, jaiak garbi mantentzeko, garbitzaileak behar ditugu, eta hemetik egongo dira egun osoan zehar. Eta euren lana ere oso garrantzitsua aipatu dugu eta entzun dugu, gure lagunak esan diguna, berak alardean parte hartu duela, irundarra dela noski, baina Txinguidiko mankomunitateko zerbitzuekin, garbitzaile lanetan ere izango dugu eta entzun duzue. Festa hau beste era batera baloratzeko ere balio izaten du beste ikuspegi horrek beste aldean egotea eta ez bairik gabe oso garrantzitsua da beraiek egiten duten lana gure kaleak garbi mantentzeko eta Irungo kaleak garbi mantentzeko alarde honetan, San Martzial egun honetan. Dagoeneko konpainia gehienak aterata eta hala ere begiraze jendetza daukagun San Juan plazan, izan ere jende asko biltzen dira konpainietan eta plazatik ateratzen ari dira. Eta hortxe, txilibituak jotzen. Eta hortxe, txilibitua jota joari direla, konpainia guztiak plaza uzten ari diratzean, eta plaza ustu aurretik, lagun gehiago ezagutu behar ditu, Naroa Zubiria. Bai, udaletxe plazan gaude Aitor eta Gorkarekin, eta hauek jotzen dute danborra, eta danborrak badarama bere denbora, ez da zenbat denbora daramazue txeguak egiten. Goen da bi astea horrela, hasi ginen ekainak 19an, lehenengo txegu egiten, eta... Normalean egiten da, aste terdi lehena hostik horrela, azten gara txeguak egiten, eta
konpainia bakoitzak egiten ditu lau bost bat entxegu, eta hori, urtero izaten da hori, gero San Pedro eguna, revista eguna, eta gaurkoa ja goitzen. Bueno, Gorka, eta zure kasuan, ze adinarekin hasi zinen danborra jotzen? Ni danborra jotzen 18 urteekin. 18 urte arte ezin da desfilatu, beraz, lehen agoztik banekien jotzen, baina 18 urte arte ezin da desfilatu. Orduan, zure motivazioa danborra jotzeko izan zen desfilea, ezta? Bai, hori da. Unkigarria da zuretzat. Bai, gazte-gaztetatik egoten gara ikusten eta familiarekin bazkaritan eta dena, eta azkenian, desfilatu posible duzun egunean, emozionau. Eta Aitor, zure kasuan, ze adinarekin hasi zinen jotzen danborra? Ni danborra orain dela lehen urtea hasi ninen. Baina ni txiribitu egin ditun. Enbeste dutekin eta hori txiribitu egin. Horren da biziri hori. Azten gara eskopetakin lehenengo, 16 urteekin, enbezotekin ja adoin instrumentokin. Eta zer nahiago duzu, txilibitua edo danborra, zer da? Danborra, emati duzu, eta más divertido nik uste du. Pixka tokerro da gero gordetzeko taula txilibitua bolsilloan sartu eta listo, baina danborrakin egon berda gero egun osua bueltaka eta... Eta zer da zailagoa? Bueno, dena badu bere gauza, eskopetak ere badu bere gauza. Nola ez duzun musika entzuten eta hola gero fila segitzeko eta pasoa eramateko eta hori zaila egiten. Pisua ere, txiribituekin putz eta azkenean baitaren nekatzeo. Eta bueno, zer egingo duzu orain momentu honetan? Itxoin, ateatzeko berriro. Itxoiten gaude bain desfilatu behar dugu, Junkaleko plazaraino eta gero eguna jarraitzen du, bakoitza badu bere momentua eta bueno. Eskerrik asko zuen denborarekin, eta ikusten duzuenez hauek denetarik egiten dute, bai danborra, bai txilibitua eta baita eskopeta ere. Bai, inolako zalantzarik gabe, hemen guztia dira zerbaitean trebeak, eta noski txilibitua jotzen ere, aspalditik ikasita daudenez, trebe askoak dira gure irundarrak eta alarde honetan garbi geratzen ari dela. Eta jende trebe gehiago ezagutu nahi ditugu Eleder Iglesiasen eskutik. Hementxe gaude udaletxe plazan eta oraintxe bertan Asier eta Unerekin bilagunekin ditugula. Azken portu konpainiatik hementxe ditugu eta aipatzen egon garen bezala, ezta zenolako sentimentua duen irundar batek gaurko egunean, nik pozik ikusten zaituztet, halako alarde tradizional batean parte hartzea benetan ez da gauza erresa izango, ez da presio puntu bat ere izango duzuelako. Ze puntura arte da importantea zuentzat halako egun bat? Bueno, oso importantea. Ni 10 urte daramatzat Madrilen, eta atzo etorri nintzen, lanean oporrak hartu ditut, eta gaur ondo pasako dugu. Beraz, urtean zehar galdu ezin duzun plana da, hau? Bai, urtero etortzen naiz. Inoiz ezin da galdu, hau. Oso polita da inunera etortzea. Betik ere zure lagunak, kanpoan ikasi duzula, orain Irunen bizi zarela, baina ezin duzu galdu halako festa bat. Festa hauek ezinezkoak dira galtzea. Orduan oso importanteak dira irundar batentzat eta prest gaude ondo pasatzeko. Zuek gauzatxo bat, ez dut oraindik aipatu, baina bitxia iruditzen zait, zuek halako egun baterako suposatzen dut prestaketa bat egin duzuela, eta halako entxegurik ere egingo duzuela suposatzen dut. Zenbat egun dira, zenolako txandak egin dituzue, edo nola antolatu zarete? Gure konpainian 4 egun ditugu entxegu, atzo revista izan zen, eta gaur zamatzean. Eta 4 entxeguak baino lehen, beste 2 entxegu egiten ditugu eskola batean. Zaudena pentsatuta dagoela argi dago, denak ondo ikasita egin behar den guztia eta bukatzeko eskatuko dizuet hitz bakar batekin definitzea gaurko alarde tradizional izugarri hau. Ez dakit. Pentsatu, Sentimendua. Sentimendua, badugu zerbait? Claro, horrekin balio du, dena. Horrekin orduan ados gaude sentimendua, lagunok eskerrik asko zuen denboragan. Eskerrik asko eta gozatu egunaz. Eskerrik asko. Beraz, sentimendu horrekin geldituko gara hitz gako eta hain bitxi hori, sentimendua hori baita kaletan ere, Irungo kaleetan igertzen den hitza. Bai, izan ere hitz gehiago ere erabili genezaken gaurkoa deskribatzeko, baina zaila da, inbeste sentimentu sorrarazten dituelako momentu honek, San Martzial egun honek eta alarde honek, eta hortxe, entzun dugu gure laguna,
sentimendua dela, berak hau deskribatzeko erabiltzen duen hitza eta atzerritik etorritakoak, irundarrak atzerrian bizi direnak, baina egun hau ez dutela galdu nahi eta hementxe ditugu etxera itzulita atzerriko jendea ere ikusi dugu noski hau ikustera etorritakoak, baina kasu honetan irundarrak atzerrian, baina beti Irun bihotzean badoaz pixkanaka plazatik ateratzen, konpainia guztiak 15 konpainia dira, Beobia, San Miguel, Olaberria, Ama Xantalen, Lapize, Real Unión, azken Portu Belaskoenea, Urantzu, Buenos Amigos, eta Anaka. Hau gehiago ezagutu behar ditugu, Naroa Zubiria. Bai, hemen gaude plazan danbor soinua entzuten da eta txilibituen soinua baita ere eta egituz topo Mikel eta Unaiekin, egunon? Egunon. Bueno, zenbat urte dituzue? Ni 22. Ni 21. Bueno, ikusten duzuenez guapo doaz jantzita. Bai. Mikel, erakutsiko dizue bere outfita. Zer erakutsi, zer daramaz? Las alpargatas, calcetines, pantalón, camisa, corbata, pañuelo para la tarde y Txapela, gorria. Bai. Eta zer da zure jantzeratik gehien gustoko duzun elementua zein da? Txapela, bai. Eta zer dela eta? Ez dakit, egun berezia delako eta txapela ematen dio toke polita, ez dakit. Oso barregarriak zaudete hor, atzeko aldean, denak daude iskutatuta, lotxati, baina bueno, Mikel eta Unai kuadria osoarekin ziur nago gaur oso egun polita biziko dutela, ezta? Bai, oso polita. Momentuz nola do eguna, zer sentsazio izan dituzue? Ondo, oraindik lasai, eta orain onena dator, oraindik. Bueno, entzun duzuenez, orain onena dator, beraz, utziko ditugu disfrutatzen. Eskerrik asko. Egun luzea da inolako zalantzarik gabe gaurkoa, eta onena oraindik ere etortzear dela esan du gure lagun Mikelek, baina alardean ere ederki gozatzen ari dira, lotxatuta antzeman ditugu nola baitere bere lagunak, baina ez dakit asko lotxa gorriturik ote ziren sekulako giroa baitzuten denen artean. Bueno, badoaz pixkanaka berriz ere plazako irudiak ditugu. Eta Meaka konpainia dugu, plazatik ateratzen, bera izango da Urrena plazatik ateratzen, Maialen Legorburu Etxebeste kantinerarekin, kantinera buruan dutela Kapitaina Paco Sánchez, Teniente Luis Iriarte, Alferezak, Valentin de Valles eta Imanol Iñarra, eta begira ezazue, zer nolako aldea dagoen, plaza duela ordu erdi ikusita, eta orain, sekulako aldea plaza usten ari da, kalea ere usten ari da nolapait ere, eta alardearen atzetik doaz lehen ikusi dugu alde banatan konpainiak jarrita bakoitza bere tokian San Juan plaza honetan, eta txapel gorri horiek eta jantzkera beltz eta txuri gorri hori horrei esker hartu duen kolore berezia San Juan plazak, hortxe udaletxea ere bai ikusten dugu. Eta historio gehiago ezagutu nahi ditugu gaurko egun eder honetan, Eleder Iglesias. Eta historioa zinez ederra izango da, hementxe izan ere denbora puskat behar baitu entzuteko Elederrek. Planez berdin batean, oraintxe, ikusi nauzue, altxatuta, eta orain eseri gara pixkat ere, esan dezakegu alako deskantxua ere behar dugula, kuadrilla batekin hementxe bagaude, lagunak zer modu zaudete? Oso ondo. Hemen harrapatu zaituztet, eserita eta fatxadaz, ezta, zerbait hartzen, eta lagunekin nola bizitzen ari zarete gaurko egun? Oso ondo. Kontaidazu, zen olako sentimentua da irundar batentzat, alako San Martzial jai honetan ibiltzea? Herriaren sentimendua oso. Sentimendu handia da, ezta? Bai. Dituzu lagunak, familia? Bai, familia, nire anaia, nire lagunak, atertzen eta oso guai.
jende pila bat daukagu kalean hori argi dago, eta baita ere aipatzea zenolako bitxikeria den hause, barkatu zure izena? Nikolek ere aipatu dit, hemen mugikorrean zerbait daukala, eta zuek ere ikusteko ze puntura arte importantea den alarde tradizionala, baita ere, buelta eman mugiko horri mesede, etxe bat dago bere lagun bat, kaixo, zen modu zaude? Ba, ikusteza zuen ere, lagunekin ere, bideo deiarekin, daudela kontatzen zen moduz pasaduten zu, zela pasaduzu? Ondo, oso ondo. Oso ondo ez? Oso gustora. Hemendik aurrera badago jaia, badago festa? Bai. Gai da zu, ze da festa hori, noiz egingo duzue? Zesta zer? Arratsaldean. Arratsaldean. Bai. Lagunekin ere suposatzen du? Bai, hemen. Eta hemen eserita zaudete ze ordutatik? 4:00. Beretan ari zara? Bai. Goizeko 4:00. Bai. Egon dira beste lagun batzuk 12:00, goizeko 12:00. Txandak egin dituzue? Bai. Bai, estrategia, lehenengo filan ikusteko? Bai, atzo hasi ginen. Bai. Ongi. Bueno, neskak eskerrik asko zuen denboragatik eta behar bada zuekin geratuko naiz hemen pixka zerbait hartzen posible? Bai. Lanekin behar dudala, baina eskerrik asko zuen denboragatik. Mila esker, eta ikusten duzuen bezala milaka aukera daude gaurko egunari buruz hitz egiteko eta gozatzeko baita hementxe gaude, eta jekin geratuko naiz, behar bada, momentutxo bat. Milaka modu daude, inolako zalantzari gabe, alardea jarraitzeko eta ikusteko, eta irundarrak izanik ere, badago jendea kanpoan doagoena, eta ez zuena aukerarik izan, San Martzial egun honetan, hemen egoteko, eta aurrez aurre alardea jarraitzeko, baina ikusi duzuen bezala, teknologiari esker, bada alardean egoteko, ia barruan egotea bezala, lortu du. Neska horrek eta kalean ikusi ditugu irudiak, ikusi ditugu aulkiekin eta ordu asko daramatela, izan ere inork ez du galdu nahi alardearen momentu hau, eta berriz ere sentimentua hitza agertu da, hor Eleder Iglesias lankidearen elkarrizketan. Sentimentua baita jende askok alardea, eta San Martzial egun hau deskribatzeko erabiltzen duen hitza. Lapize konpainiako kantinera duzue iruditan, Claudia García Beledo duzue, jendea agurtuz, ari da San Juan plaza uzten, kapitaina Nestor Etxaniz, tenientea Mikel Urdangarin, eta alferezak Jesus Martín eta Jose Luis Gómez. 1881etik desfilatzen du konpainia honek. Aspaldi txokoa, beraz, konpainia honen parte hartzea. Alarde honetan, 9:10 minutu direnean, alarde tradizionala berea egin du, iaia bere bidea egin du, izan ere 8:00 gutxitan hasita bukatzear dugu alarde tradizionala, eta gogoratu bigarren zatia ere eskainiko dizuegula. Alarde publikoa izango dugulako, 10:04 aurrera ordu bete barru hasiko da berriz ere San Martzial kaletik gora San Juan plazara. Alarde publikoa plaza usten ari da, pixkanaka, txilibitua joz, ari dira konpainia guztiak, eta memoriaz ikasita daukate doinu horiek aski barneratuta dituzte. Urtero jotzen baitituzte behin eta berriz etengabe, etenik gabe. Eta hementxe, azken konpainiak plaza uzten, banderak aurrean dituztela, eta lehendabiziko zati hau, alarde tradizional hau agurtzen hasteko, gure lankideak ere agurtuko ditugu, agurtu baino, gero arte esango diegu, alarde publikoan ere zuzenean egingo baitizuegu kontaketa Eleder Iglesias. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta Eleder Iglesiasek plazan jarraituko du. Horrela bukatzen dute. Horrela bukatzen du San Martzial, hementxe festa izan duguna, alzelako desfilea, eta mila esker zuei baita ere.
Eta gure lankideak ere ukiturik zala parta batean hasi zaizkigu gure lankideak, baina ez da gutxiagorako ere, sekulako giroa nabaritzen delako Irungo San Juan plazan. Azken konpainia ari da udaletxeko plaza hori uzten, San Juan plaza uzten, eta hortxe utziko ditugu Eleder Iglesias eta Naroa Zubiria gure lankideak ere bai, alarde publikoan berriz ere kontaketa egingo dizuegu, ordu bete barru, 10:04 izango da hori. Benetan zoragarria izan da eta desfile hau arratsaldean jarraituko du. Eskerrik asko guztiagatik. Halaxe da, hauxe izan da alarde tradizionala ordu bete barru, hemen izango gara bueltan alarde publikoarekin, plazer baduzue, gero arte.